hasiko gea? Bai. Bale, bueno, Ainara eta Mirengea, Magin elkartetik, eta gaur intersekzionalitatearen inguruan edo askotariko zapalkuntzak nola gurutzatzen dian aztertzeko saio bat indegu. Bueno, abia puntua izan da botereari buruz pixka bat hitz egitea eta saiatzea dakagune eredu monolitiko eta hertsi horretatik ateratzea eta ulertzea boterea zerbait dinamikoa, mugitzen dana eta testuinguruaren arabera ere aldakorra dan zerbaitera. Iruditzen zaigulako lagundu gaitzakela, adibidez parte hartze prozesuetan bateratzea zapaltzaile zapaldu logika dikotomiko horretatik. Eta gero, sartu geha pixka gehiago intersekzionalitatean kontzeptuan, eta horregin dugu genealogia txiki bat, jakinda eragin asko eta ekarpen asko alde bate utzi ditugula, baina bereziki aitortuta feminismo beltzak intzun eta iten jarraitzen dune ekarpen hori, gure saiakera dalako terminoaz ez apropiatzea eta egindako ekarpenaz ez apropiatzea eta ez txuritzea, nolabait, baizik eta aitortzea, errealitatea aztertzeko tresna oso baliagarria zaigula eta ondorioz ere eraldaketarako tresna badala. Orduan, gonbidapena da pixkat igual, feminismo beltzan arakatzea eta zapalkuntzen artikulazioan, gurutzaketan eta praktika politikora horiek ere nola eramaten dituen aztertzea. Bai, eta pixkat igual oinarrira ekarrita guzti hori dana edo jardun hori apur bat guretzako garrantzitsu izan dela azpimarratzi sarritzen ibiltzeari aurre buruz hitz egiten edo gu emakumei buruz, baina ez dizela talde homogeneoak ez beti erekuk eta identitate zurrun horrek zapalkuntza eta privilegizuen ikuspegi horretatik aztertzen ibili gara eta hori bada garrantzitsu gure praktikak askoz askoz eraginkorrauek izetera begira eta anistasun guzti hori dana kontutan hartzeari begira, ez? Eta horrei buruz ibili gara gaur. Bai, gonbidapena da testu inguratzea, kokatzea parte hartze prozesu bat dala edo politika publiko bat dala, denbora eta espazio zehatz batetik aztertzea hori, estrukturan ere nola ematen dian dominazio sistemen arteko harremanak, baina horiek ere lotzea herritarren bizipenekin eta herritarren esperientziekin eta uste dugu horrek aberastuko ditula ditugun prozesuak. Bai, esperientzi konkretu horre da nahi bide emote edo ikusarazti, ez? Eta hoxe.